Jatorri Espainiarreko alderdiek etari eta baita ezker abertzaleari ere exigentziak egitera mugatzen dute beren jarduna gatazkaren erresoluzio prozesuari dagokionean, eta testuinguru horretan gure ustez garrantzizkoa da gogoratzea nola iritsi den denbora politiko berria, egiaztatzea beraz momentu honetan ea alderdi horiek, horrelako diskurtsora beren jarduna mugatzen duten alderdi horiek inongo autoridaderik ote duten beste aldei exigentziak planteatzeko. Atzerako bi urteko begirada botatzeak aukera ematen du beraz balantze bat egiteko, kontabilitate politiko bat egiteko, esan genezake, eta garrantzia handikoa da ariketa hori egitea eta gogora ekartzea nork egin duen eta nork ez, eta beraz agerian ustea garai politiko berria iritsi dela batzuen ekimen politikoei esker eta beste batzuek jarritako oztopo, traba eta eraso jarraituen gainetik. Esaten genuen bezala, batzuek garai politiko berria ekarrarazi zuten, o genuen, esan liteke, eta zentzu horretan lehenik eta ben esan liteke adibidez, ezker abertzaleak izaera estrategikoa duen hausnarketa burutu zuela, aztergai jarri zuela bere jardun osoa, eta sakoneko aldaketak erabaki zituela. Beste inork egin aldu horrelakorik, esan aldu horrelakorik herri honetan. EAJak, PSOEk, UPNek edota Alderdi Popularrak ezer albideratu izan aldute beren hausnarketaren bidez. Gure ustez, erantzuna agerikoa da, eta ezezkoa da, jakina. Haietetik bi urtera, eta ez da dagoeneko bortxa erabiltzen duen eragile bat, eta bai ordea Espainiako gobernua. Eta hori lehen mailako arazoa da bake prozesuarentzako eta herri honen normalizazioarentzako. Garai politiko berria heldu da herri honetara mugitu direnei esker eta ekimen politikoa hartu dutenei esker. Eta gainera esan behar da, heldu dela garai berri hori bai, jakina, baina heldu dela posizio zaharrak mantentzen dituztenen gainetik. Eta bortxakeria erabiltzen jarraitzeko enpeinua daukatenen gainetik. Espainiak bortxakeria erabiltzen jarraitzen duelako eskema politiko arrotza inposatzeko eta herri hau bere etorkizunaren jabe izaterik izan ez dezan. Eta beraz, azpimarratu nahi dugu. Eszepzioko legediak, askatasun murrizketak, gazte independentistena edo 35/02 bezalako epaiketa politikoak, adierazpen libreari edota independentismoari egiten zaizkion etengabeko erasoak, horiek guztiak ez demokratikoak izatetik haratago, bortxakeria adierazpenak dira inongo zalantzarik gabe. Lehenbailen desagertu behar duten bortxakeria adierazpenak dira, eta horrela bakarrik eta ez bestela hitz egin ahal izanen da bakeaz eta bortxakeria ezaz.